Kaixo, goiatz lagandio arnaz, eta, bueno, nire azken narrazio liburu aurkezteko baliatuko dut berriako atari hau. Hori zen dena du izenburua, eta ere Alberdani argitaletxarekin argitaratu nuen honen udazkenean. Hamasei narrazio labur dira, hamabos gehi bat esan dugu, eta horietako bat irakurriko izuet. Lotzen dituen arila guztiak harremanak dira, modu guztietako harremanak, gaur eta hemen eta gure arteakoak izan daitezkenak, eta aperitibo gisa, ba, horietako bat irakurreko izut hain zuzen ere, ba, liburuan lehendabizikoa dena. 05:48. Britania handiko mediku elkarteren aginduz egindako ikerketa batean zientzialariek diotenez, goizaldeko 05:48 dira sexua izateko ordu perfektua. Gizonezkoen testosterona kopurua 120 eta 150 artean gehiago izan daiteke gauez egunez baino, eta emakumei ere bestein beste gertatzen omen zaie. Energia borborka dagoen une omen da, eta eguneroko kezkak urrutien. Geraldine Meyer sexu terapeutaren arabera 05:48 omen dira bai gizona bai emakumea orgasmora errazten heltzen den ordua. Ohera sartu zen M. Mugikorrean, iratzargailuaren aplikazioa ireki zuen, egunero bezala. Asteko eguna aldatu zuen, ostegunetik ostiralera. 05:42 jarri zuen. Alarma 5:22 barru jotzeko ezarrita dago, jakinarazi zion telefono adimendu nomen denak. Azkar lokartzeko gaitasun sana zuen emek. Telefonoa jakinarazitako denbora horretatik 5:20 loaldia egin zuen. Eta denbora hori pasatutakoan joka hasi zuen telefonoa. Eme iratzarri egin zuen, alarmak nahi baino goizago jo zuela pentsatuz. Orduari begiratu zion. Sexurako eguneko tenorerik onena heltzen ari zen. Bere ondoan uren loaren arnasa sumatzen zuen. Eskuaren sexura luzatzekotan egon zen, gogortuta ote zegoen jakiteko, baina ez zuen indarrik bildu. 05:48 markatu zuen erlojuak, emek alarma 07:30 jotzeko jarri zuenean. Alarma 1:22 barru jotzeko ezarrita dago, jakinarazi zion telefonoak. 05:48, eguneko tenorerik oberena sexu izateko, baina berak, emek, lotarako gogoa besterik ez zuen. Eta hausia izan da dena gaurkoz, eta espero dut, ba, gehiago irakurtzako gogoa piztu izana. Ondo segi.